Prekarizazioa gazteon bizitzako esparru ezberdinak ukitzen duen elementu bat da. Hau da, prekarizazioak aurpegi ezberdinak ditu gazteon bizitzetan. Hau, lan esparruan eta kontratu duinak lortzeko ezintasunan, emantzipaziorako ezintasunean edo bizi eredu individualista eta kontsumistak bultzatzerako orduan nabaritzen dugu, bai, eta osasun mentalean. Osasun mentala gazteon prekarizazioarako funtsezko elementu bat dare bai. Hau da, ezin dugu gazteon prekarizazioa modu isolatuan ulertu, baizik eta prekarizazio prozesu honek ertz ezberdinak ditu, zerentzuk beraien artean elkarlotuak dauden. Hau da, lana eta osasun mentala, etorkizunerako espektatiba falta eta antxietatea, edo kontratu prekarioak eta ezegonkortasun emozionala. Guzti honetaz, ekainak 15ean antolatu dugun mahai inguruan hitz egingo dugu, horregatik gonbidatzen zaituztegu parte hartzera. Gaiari nahi diogun benetazko dimensioa emateko ulertu behar dugu gaur egun langileoi eragiten digun lehenengo laneko arriskua, arrisku psikosoziala dela. Pasadien hamarkadetan edo aintzinean arrisku fisikoak edo traumatikoak ziren bezala, lan istripuetan jendea hiltzen zen, hiltzen da oraindik ere baino egin gutxiagoan adibidez, edo zauritzen zen. Gaur egun faktore nagusia psikosoziala da. Nondik dator hori? Kapitalismoak eragin du gero eta azkarrago bizitzea, gero eta etekin gehiago atera behar izatea eta langileria estutzea, eta honek sortu du egoera psikosoziala langileriarena gero eta kaskargo izatea. Noski honen atzean prekarietatea dago, eta prekarietatea da eragile bat, eta honen erantzun edo emaitza handienetako bat da arrisku psikosoziala, eta hori da bere aurpegia. Esan dugu, arrisku psikosozialek badutela prekarietatetik datozen eratortze bat, ez? Eta salatu behar dugu era berean, arrisku psikosozialak pairatzen dituzten sektoreetan garrantzitsuena sektore feminizatuak diela. Hor kudeatzen da, nolabait, arriskuaren emaitza dator sektore feminizatuetan lanak oso prekarizatuak direlako, soldata baxuak, lan ordu altuak, ardura handiak, eta askoetan eta gehienetan zaintza lanetan hitz egiten ari gara, nun langileak ez dituen piezak ekoizten, ez ditu materialak kudeatzen, pertsonak kudeatzen ditu, eta patronak oso ongi daki nun estutu, eta langileak izugarrizko emakumeak, izugarrizko presioa jasaten du, eta hor ikusi daiteke nola arrisku psikosozialak zebatzen die bereziki sektore feminizatuetan. Eta era berean berdina gertatzen da gazteen egoerarekin, are prekarizatuagoak egotean arrisku psikosozialak zebatzen die sektore horietan. Beraz, bereziki antolatuak behar dugu egon sektore horietan erantzuteko eta patronalari joko maltzur hori mozteko, ez da. Guztionen aurrean, enpresek badute araudi bat, ia 30 urte dara mazkinak abian Europan eta bete behar lukete. Nolabait, arrisku psikosozialen aurrean, arrisku ebalaketak egin behar dituzte espezifikoak, eta horien aurrean neurri preventiboak planteatu. Neurri horiek aintzat izan behar dute, langilea bera nolakoa den, personalki, eta ze entornotan dagoen, eta horren arabera, enpresa bera antolatu behar da arriskuiek gutxitzeko eta alba da deusezteko. Ze pasatzen da errealitatean? Ez direla arrisku ebalaketak egiten, eta askoz gutxiago ematen direla neurri preventibo horiek aurrera. Ez dago nahiko inspektorerik, pentsatu behar dugu, Nafarroan soilik 12 inspektore daudela patronal guztiari betearazteko arrisku araudi guztia. Beraz, praktikan ez dago kontrolik eta patronalak ez du betetzen. Sistema guzti honen nolabait perbersidade hortan badago faktore bat oraindik latzagoa dena, eta guk behin eta berriz salatzen dugu, ez? Lan osasuna nolabait mutualitateek eramaten dute, kudeatzen dute, eta mutualitate horiek asoziazio enpresarialak dira, diru publikoekin funtzionatzen dutenak, eta hobe daukate gaitasuna lehen instantzian erabakitzeko langile batek daukan gaitza profesionala den edo arrunta den, bere bizitza arruntetik datorren. Beraz, mutualitate hauek asoziazio enpresarialek izaki, modu automatizatuan egite dutena da arrisku psikosozialetatik eratorritako gaiz guzti horiek, kontingentzia guzti horiek bideratzen dituzte arrunt balira bezala, eta kasu honetan osasun bideak kudeatu behar ditu berez enpresak sortutako gaitzak izanik ere. Salatu behar dugu irmoki zein den sistemaren maltzurkeriari eta langileriari egiten zaigun iruzurra. Beraz, hortik dagokigu antolatzea eta aldarrikatzea
sistema maltzur guztionen aurrean ekintza sindikala eta langileon antolatzea dena benetan neurriak eskaintzen ditun tresna, eta ongi antolatuta gauden enpresetan emaitzak askoz egokiagoak eta askoz hobeak direla. Beraz, hori da planteatzen dugun bidea.